Arta ikasketak euskaraz. Bernat Etxepare lizeoan arta baso profesionalera prestatzen duen saila irekiko da. 3 urtez ikasleak adineko pertsonei ala gazteei laguntza eta zerbitzuak ekartzen ikasiko dute. Lanbide sektore horretan bada gainera behar bat. Alde batetik bilakaera demografikoa dela eta populazioaren sartzea eta orduan epadetan eta hor sekatzen dituzte beraz profesional euskaldunak. Formakuntzak 15 bat ikasle errezibituko ditu helduden sartzean, gazteaiek kurtsoak eta enpresa denborak tartekatuko dituzte. Ipar Euskal Herriko eragile ezberdin horren gana joan ginen eta horiek denak egin dizkigute agiriak eta nune engaiatzen ziren gure ikaslei ajera egiten ikastaro batentzat eta lanbide ziketan formakuntza denboran egiten duzte horotarat 22 aste ikastaro, 3 urtez, beraz ikastaroak toki biziki garrantzitsua du ikaslearen formakuntzan. Bernat Etxepare lizeoan jadanik 2 baso profesional prestatzen ahal dira, hau da animazioa eta merkataritza.